Zabalegia da memoriaren itsasoa, olatu bakarrean bustitzeko. Luzeegia urteen bidezidorra ibilaldi bakarrean egiteko. Hauskorregia baita denbora, ordulari bakarrarekin neurtzeko. Erlojugilerik onenak pentsalezake denbora ez dela hausten. Eta berdinak direla segundoak gaur edo bihar. Berdina dela denbora desertuaren erdian, zein etxeazpiko tabernan. Baina joaten dira momentuak, bizipenak, ahanzturan geratzeko jaio ziren anekdotak. Joaten da urtzaro xaloa, eta jolasa joko bilakatzen da ia korrika saio bakarrean. Joaten dira lorpenak eta joaten dira porrotak ere. Joaten dira egun historikoak, Malkok gaziak, naiz pozaren gozotan blaitutakoak. Eta bitarte horretan guztian, denbora da joandakoari begiratzeko baimena ematen digun bakarra. Akaso, horrexegatik da denbora hain hauskorra. Begiratzeko moduek egiten dutelako mundua. Eta denbora begiratu daiteke lehen lerrotik, usaindu nahian bezala, begiratu daiteke arnasaldi bakarrean. Eta begiratu daiteke plazako azken izkinatik ere, mugimendu guztien lekuko. Guk, bizitzaren itsasoa eta urteen bidezidorra besarkatu nahi genituen inozook, ez baitugu beste paturik. Aulki batean eseri, eta segunduen kulunkari begiratzea baino. Mundua ez da begiekin bakarrik begiratzen. Aho, ez tarri, buru eta bihotza ere leio horren zati dira. Ordea leio txiki hori gera daiteke zaharkitua, zokoratua, jazarria, itoa. Atzendua edo ahaztua, galbidera eramana, areago, debekatua. Eta orduan bi aukera baino ez daude. Aulkian eserita geratzea, kurunka gozoan, edo bihotza sutan haizearen aurka altxatzea. Txokatu zena ez beti euskera ze gutxi egiten zan momentu hartan dantza taldean. Egiten zan baino, klaro. A ber, kolegiotan debekatu da. Klaro. Etxe askotan galduta. Gaizki ikusita zegoen eta gainaz debekatua. Euskera hitz egiteko lan asko egin behar izan da. Kontutan eki gure garaiko ikasketak erdera ziela. Eta azken finean harremanak nola egiten dituzun horrek baldintzatu egiten zaitu. Ze, gertatzen da orain garai hartako jende berdintzuk ez da euskera geroztikan ikasi duena, baizik, bueno, lan asko eginda euskarari eman behar zitzaion garrantzia, noiz bat jasi zitzaion ematen eta hemen egin zaio, ez? Eta euskeraz harremana orain daukagu. Egon ulergaitza itxe zitzaio asko, askotan ez, ba, dantzari talde, ba, edo Tolosan da erderaz jartutea, baina garai hartan ba, altzan egin zan, ez? Gertatzen dena leku guztietan, adibidez. Zu talde baten zaudenen, nahikoa da bat erdalduna izatea denak erderaz ite deula. Ez, oso erdalduna zen. Are gehiago nik esango bet, guk euskaldun duen gendula. Nik udaberrik dantzan erakusten dara zinitzenen, hoi garbi naukan. Euskaraz bakarrik izin bezala. Kanpotik entzutzen bat eta ez dakin euskaraz zain, zu lasai, nik behai itzengo diot, baino hemen euskaraz zin behar dut. Gure garaian egotea Txepe bat eta Jose Ramon bat, zan bultzada importante bat zan, Nik euskaraz dantza erakusten aritu naizenean gure artean eztabaidatu egin da ze hizkuntzetan eman behar den. Zeren topatzen ginean aurrak euskaraz etzekitenak, noski apustua egiten zan euskararen alde. Baina etzen orain den bezain evidentea hori horrela egin behar zenik. Hori aldatu da pilo bat, eskerrak. Beti esan izan da, ez dantzataldek ziela pixkat, euskal kultura bultzatzeko, justo bai frankismoaren azkeneko urtetan, gehi transizio deituriko urte horietan, gehi demokraziko lehenengo urtetan, bai izan zen pixkat euskal kulturaren ezaugarria bultzatzeko modu bat. Guz hartu ginen kuriosidade moduan edo olako zerbait, baina kontuatu nintzen jende asko zeola han barrun abertzaletasunagatik. Puri-purian zegoen hemengo gatazka, eta bueno, ba, olako elemento aktibo asko euskaltzalek nolabait taldetan ere izate ziren. Orduan bazeukan olako konotazio bat.
Gaskotzan euskalduntasunaren identitate izaera. Oain dantzarik dira, dantza kalidaden dantzari hobeak dira, finagoak, profesionalagoak, hobeto egiten dute dantza, estilo gehiagorekin, bizio gutxiagokin, igual gure garaiko entzuten badute ez dute hori esango, baina gehiago identifikatzen zen euskalduntasunarekin. Abertzaletasunarekin. Ikurriña atatzea, nik ezautu eta bidez jakara joan ginenen, ikurriñaren kontra jendea insultatzen eta jendea sartzen ikurriña batean dira legalizatu zenen, noski, baina jakan bakizu, gune militarra eta holako zerbait dago Bretainara joan ginen aurreko dira, ikurriña zerak hartzezun nolako simpatia batzuk eta antipatiak ere bai, bestatere bat ditu noski, garaia lazalako, alako azalako bai. Eta nire batzatzen bat tonterio bat zen, baina ikurrin dantzakin adibidez, ikurrin dantza inmerzen obligatorio horiek oskotan, eskatu txizioten. Eta ikurrin dantzatzen bat zen, jende hasta zen bulak, akarrasika, eta bezatu, gaur reunian hori jende ikusiko, eta bestera bat ikusiko, oengo gaztea bestera bat ikusiko, baina esatzen nahi gondela berro giurte, gondela berro giurte situazioa desberdin dantza. Gui biligia atzatik sekitokin, eraman deulako jarrita autobusen, bai, autobusen emateagatik atzek aldetikan, bai, atzetikan, eta ibiligea eskoltatuta askotan. Baina, ondo, gu beti indegu atea, zueketzen nuten ateatzen da gure garaien ja atera itezak. Zuen badakize zertzen guretako endaiara joan eta ikurriña atera, edo ikusi, terriblea. Bai, eta frontera pasatzea, eta buetakoan ikurriñak isilka ekartzea, eta hori izan, dana. Hura, hotza jute ginean, pekatu izango baliz bezala, ez, jode, hango bat, dana dantzatzeko eta ikurriñak agertzen zean, egin tokitan, hori hemen ez gendun ikusten gara jartan, ez? Agertzen zen ikurriña bat ez dakin nun, eta urrengo egunen, hiru mutil, kuartelilloa, osea, fijo, baina fijo, astero, eh? Batzen naiz Urretxuko festatan, nola barrundiken batek, bueno, euskai askatuta hor, jo, non zanela de dios. Eta holako zerbait, zirgadak eta izatzen ziren. Bota ziriten, balkoi batetik edo lehio batetik, ura lehiaz, pasatzerakoan. Badakigun hor zan, baina esan ere ze gogorra ziren garaio hartan. Gaur egunen ezin da ulertu edo dimensio desberdinean ikusten da. Ezin dire ulertu gauzazko kontatzen nahi geranak, gehienak, baino horrela zan. Beldurra ematen du basoaren utxalak, ez dagoelako ezer. Zerua da restalia goian eta orbela behean. Besterik ez, baina dena aldi berean. Dena begiratzeko, dena ukitu eta ezagutzeko, mamitzeko, eskuz-esku xehetzeko, utxalazena betetzeko. Nik uste dute etzeala kontuatzen talde batek, eozein arlotan, dalare daukan dimentsioaz, ez? Eta horren atzen dagoen dedikazioaz eta jendean lanaz, ez? Zagin dituzten jendek ez duela imaginatzen hasteko ze ondo pasatze deun, ez? Eta gero aktuazioaz edo zehazki dantzan dantzaz apartik kontutan zenba denbora erabiltze deun eta baliatze deun. Nik uste zeinara kontatu. Nola jasena esatzen bine. Hoi da, pixkaten gainat ditziguen. Zenbaitzui tokatu zitzaien edo tokatu zitzaigun inoiz egin gabeko lan horiek egiteaz. Mala urtekin sartu nintzanen eta derrepente esate izue bai idazkeri izan behar dezu, o materiala eman behar dezu, eta ez daukazu ideik, eni guatzen aiz balantze ekonomikok edo zertzian, ez errez ez dakizu. Naturalki atatzen zaizu azkenen, sartzezea hor rueda baten, initezu, eta igual pentsatzezu etzealaga igauz bat iteko, eta gero kontuatzezea, bai. Nik uste bizitzako unibertsitate badala. Nik uste hemen funtzionatu duan bezala lagun giro horretan bai taldearen zako hona dela eta batez ere taldean dagoen personentzako oso aberasgarria dela. Funtzionatzen genuen bastante kaotikoki bai. Borondatea handia zeon, orduan borondatekin, estropuzuka borondatekin funtzionatzen genuen. Asko ze improvisatu guak. Lehendakarik ez zioan. Eta harremanetarako horreztasuna zuenak eta jaztak. Kargoa aspertu arte de por bida. Batzarren egotea tokatu zitzaian. Gogorra zen.
Ze astegunez, berandu arte, hor sortze zidan pixkat korapio hundinak, ez? Taldeko erabakik eta holako gauzak, orduan, etzan, bueno, gustoa, baino azkenen urtea bukatzeko gogokin ote zinean talde aldatzeko. Zenbait garaitan asambleari izate hori oso politia da, baina ez da oso praktikoa askotan esan dezagun, ez? Baina, bueno, pixka bat ere asko erakusten du jendearekiko harremanetan eta bueno, ba, batek ikuspuntu bat duenean, beste bestia, politia da asko ikasten. Eta berazgarria. Oso. Dantzaz aparte, da mundu atzkelana... Naizuna. Naizun arte. Osea, aspertu arte. Nei kurioso irutu ditzaiten, adibidez. Igual esperon, enintzelako pentsatzen jarri hortaz, ez? Baina ikusita da hon artxibo guztia eta hortik ateatzea dauden gauz guzti horiek, ba oso aberasgarri zaik. Gure asmoa zen, ba, ikerkuntza talde hori montatu genuenean, ba, pizkat gehiena aztertu joan tokietara, jendearekin hitz egin, bildu dokumentazioa eta horri ba, praktikan ematea bide batez. Hori izan, hau da, azterketa, artxibo eta edapena. Oso garai politak izan ziren, hori izan zirelako Bordon dantzari buruzko ikerketa, berastegi dantzen ikerketa eta Beraioko ingurutxoko ikerketa eta neskatxenaren ingurukoak. Eh? Sortu genuen ikerkuntza komisioa edo. Orduan bai, sartu zitzaidara olako grina dantzarekiko eta bai, ba, orduan ba, dantzari teorikoa bihurtu nintzen. Bai. Batzuk seguramente parra ingo dute. Txistulari izan da, ez da ere gehiagi zehaztasun hortan fijatzen, ez? Baina nik uste estudio asko indituela. Ni behintzat zuei beti ikusten nizuen, o liburuk irakurtzen pausuan nola zian, o tokian tokira juten benetan hango dantzak nola dian. Mm-hmm. Ez nik uste dut investigazioai eta benetazko dantzan izaerai eman zaiola izugarrezko garrantzia, ez? Ba, nire belaunaldiko Kike, Juan Mari, Jose Mitoi gaitu ziren pixa bat Bordon dantza berritzen, eta bueno, gaur egun ezautzen duen Bordon dantza, orduti dator, aurretik beste esperimentazio izan ziren eta hola, eta hori alde hortatik bai saiatu zirela lan serio bat intzuten, ezagutzen, berritzen, ja itxura ematen, jazkera, pausuak, musika, ezagutzik eta aurre egun ezautzen dugun bezala, ez? Gaur egun, punta-puntan dabilen dantzari batek, eta esango nuke Gipuzkoan egongo ja asko izueta ez duela irukurri, ez dakiela, izueta zein den. Haidez. Eta nire iruditzen zait, oinarrizkoa, osea, ez dakit. Aita gure baino importante, ba, dantzari bat entzago. Batzuetan kulunken erritmoek bat egiten dute, eta sinkronitzatu egiten dira tempoak, melodia kutxunetan edo sinfonia perfektutan. Zemandi, ba, mutil pesau bat igual. Ba, oi, uzgotea. Jo, ba, esango jazu, han ezaututako batekin bizi naiz. Osa, que... Udaberri hiri da hitz ezitzaion, ez? Agentzia matrimonial udaberri, ez? Bai udaberrin eta bai udaberretik kanpo, agentzia matrimonial. Matrimonial bazala, eta bai egia, eta bire oso polita izan da. Ose, dantzari talde bat zen, baina kuadrile ere bat zen, oso... Asko esatea da kuadrila bat dantza egiten duna, ez? Baina dana gadin bereko, dana batea, eta orduan asko atea zian, bikote asko. Ja, hasi ziren batzuk ja begiratzen pixka bat horrela ja. Eskuen nahi, eta egiten duen bolara bat ere bai, egiten gendula papertxo batzuk, abezainekin tokatzen zizaizun autobusia. Bai. Gero ja, ba, bikoteak ja egin zirenen, ja papertxoak eta desagertu ziren zergatik. Inorretzun nahi bikotea galdu. Nire kasu nua berri bizitzen handit, ez? Esatea dago, ez? Azkenean gure asok horrez hartu zidan. Ni bestela ez dakite hongo nintzen, ez? Porque, claro, zuek ere udaberrin, ni eta Mikele bai, Malen eta Urki etzian existituko. Zuek agentzia de Madriduena garatuta guztintzen duen, hori egie da. Gure belaunaldi. Gure belaunaldiak. Pareja asko eta jortinan. Bai, bai, bai. Txiko belaunaldik bai, eh? Eta horrekotan bai, eh? Oaingo ikusez faiatzen aizatela bisat. Oandi gaztitxuk. Baina oaingo gizarten ez du ezer erakusten, oain dena oso politia da dena, baina gero... Nire kasunetzen udaberrin sortu. Alderantziz, que bani jau udaberrin neon, eta alako batien erabaki zuten beraiek udaberrira etortzea. Kontatu beharkoet, klaro.
Nik ez nula nahi. Claro. Inundik inoa bea nere terreno partikular horta etortzea, hain gustoan egon terreno horta. Maitasuna ez, guri ez. Guri maitasuna ez. Beste asko ere bai, guri ez. Baina guri maitasuna ez. Guri juerga asko eman dizkigu. Bai, afari asko elkarrekin, da... Fantasko, momentu hona asko. Bai. Gaua gurea da, esan zuen norbaitek noizbait nonbait, eta sinetsi egin genion. Baina gaua desberdina da gaur edo bihar, desberdina da mapamundiko txoko bakoitzean. Horregatik saiatu gara gau guztiak gure egiten. Finean, gautiar gehiagori lotu, eta gauez egunez, algaraz edo makur, haien aulkien ondoan gurea jarri eta denborari elkarrekin begiratzeko. Gure eginekoak ez duten askatasun hori zapintzatu ere. Eta gu gendu nafaria astero, eh? Astero. Astero. Gure aso egabe. Erbilan. Erbilan. Erbilan, bueno. Ze juerga. Ni usten du, ni usten gu atxatu gendu la erbila. Zer batikak. Astero gendu jatetxia bete-betea gurekin. O despedida batek, ez da gizet, a ber, eskatu jok, ize bai, a ber, ze jatzen zaigu eta ze preziotan. Eskusa, izugarria zen, udaberri ensaioa daukagula hemen, ez dakit nora joan behar dugula, eta gure etxeetan, behintzen erian, lasai-lasai gelditzen ziren. Bai. Permiso guztia, bendon, udaberrikin joateko. Dantzari, da geho taberna, azkar. Xantia, da lorea, eta zer. Ez genuen WhatsAppari behar. Bagenekien izarrati pasatzen bari maginan aneon gozala norbait, bai edo bai. Aitzakia galanta etxe, parranda itxeko, etxen esatzen zenun udaberrekin ba, noa, eta ba udaberrekin dijoa ez. Amezketa jungin edantza, eta, eta egun hartan bakarrik guginan festa. Eta apaitzai galdetu ginen, San Bartolomeo. Galdutu ginen apaisa, ezea apaisa, eta apaisek esan zigun, ez zehate dantzarik onenak, baina egun guztie festa jartzen dezute. Ez que, Josu Merkia ginen. Noiz baita izan genuen programaren bat Guardia Zibilarekin, hemen alegin, baina goizeko iruretan jotzen ari ginelako dultzaina alegia. Juerga nagure bai, eh? Juerga nagure bai, eh? Bai. Eta bat baino bello, bai. Oin ere, oin kokere, bai, zeu zekera, bai, bueno, Italian, Hungrian, Alemanian, Austrian... Hungrian, Suizan, Italian, Lugano aldean, baitare, Holanda, beste behin, Frantzi iparraldene bai. Bidaioa izan zen, aurrena Holanda, gero Belgika, eta Parisen, egon dira, eta gero, buelta. Korretzale txikinak ez ginen, autobus ebet eta ziguala eta mokutako etxeo leko. Eta hoi guntzien. Justu izto, autobus aneburriko abilatu zen, gu eskabitzeko. Bai, gainea viaje asko izan zen, momentu hartan ez, urte hartan. Santiagoa ez, geho Portugalea. Eta hasi ginen behar olitzekoakin. Bai, askotan dira taldea utzi guen klabea izan bai, dira. Talde azkenen igual ondo astea iraien ez dakizela, gero ja hainbeste lan, ja pixka ja erreta dukatzezu San Juanak eta gero, sazaudela. Baina, ja, bale maukazu, bidaia bat hor, hor, zelzu, bu, bauka, zerbait, orduan ja horrek indarra emateizu. Ni gultatzen dalako espango gokin, indar berri duta, beste urte bete lanen jarraitzeko erabat motiba duta, ba, igual, eguneroko karga hoi askotan berriko berri dantza, berri zentzaio, berri bidera ba. Biazke eta gero, hobi bena berdintzaizu. Amar bilera ingo berituzke egunero. Nei bidai izenan ikustet parte handi baten udaberriri zor diotela. Hungrian izan ginen giak lehenengo egunen autobusetik jaisten iritsi ginen, mo, ikusi gintunean, bai ja ikara dut alde intzun. Ze, ba, autobusian 800 bidaia genera eman denak, 20 urteko media izango gendun. Eta, karo, behak esatezun, Danielek esatezun, aurreko urtean nontzala aleman batzukin, autobusetik jetxi zian denak, trajiakin, ilaia filan, ordenian, dago jetxi ginen, ba, joer, jetxi ginen bezala. Estampida? Ba, bai, nola esan zuen, kubanoa zan, joke pensek estos boludo rengauz, no iban a poder hacer nada. Ez que beti zeon zerbait, ba,
en fin, behin batek bukatuzun oen oeta guzti kalen lotan, osea, holako gauzak, osea, behin bat lotzu eola, oe baten, oeakin altxa zuten, eta kaleatea zuten taur utzi zuten oeta guzti, eta esnatu zen kalen urrungo goizen. Mozkorraldi bat beste bai? Oik ez zi, esaten kamaran aurren edo. Oik, esan bardia ba? Ez ditu, asko harrapatu daño. Bakarren batola, gotan bai. Bueno, talde txikitan jarri ziguen loitea joteko etxeta. Eta gu ginean hiru labazak zer ginean, da etxe batea behar dizugun, klaro, bestek etzekiten bakoitzaz etxeta jotezan. Eta gu beste kontatzen, bueno, kriston txaletaren eukala, destinakin, ez dakitze, bat izak, denakin biditan. Eta, bueno, azk, bueno, viaje guztia hola hitu ginean. Eta azkeneko egunen, bai, kontuatu zian, etorri zian eta gure txea zara. Inusetez. Zerazten kutrea. Baina ondo pasaren, bai. Behin, Holandan, emanaldik eta dena bukatu, afaltzea jun, han barra libre eta bufeten ez guatzen zen. Baina barra libre behi guatzen ez guatzen. Eta bakizu, ez izatean hor txistulari dantzan astea, eta dantzarik instrumento bila juteia, eta un poquito kaos. Eta honi zeokurrituko tatua hartzia ba. Tatua bakizu zei ze bota bertza joan. Ba, klaro, horri putzin, eta bestaldetik jefa. Beste behin, ba, ate guztitako bisagra guztik endu zituzten, eta farrasko indeula, farrasko, osea, beti zeon zerbait, beti gertatzen zerbait arraroa edo zerbait hola celebrea, normalen etxana kasualia ez gertatzen, osea, norbait ekitektu. Bai, celebre desente juntatu ginen, ez da? Eta kreatibidadea hundiko jendea. Guk ikasi gendun, ba, autobus baten, 15 egunetan, nola bizi daiteken, elkarren gainen, bata bestean gainen, zikin, garbitu gabe, gaona jaten, gustatzen zitzaizun, ez zitzaizun gustatzen, hobestela gozerre baitezan. Eta, bueno, ba, lo gutxin da, 15 egunetan zehar, eta, bueno, ba, gauza pila bat ikaste dituzu, nik ustez, ba, bestela zaila dianak ikasten. Zaila, izten zaila. Eta beroa. Zaila eta beroa. Ez dakit gertutasuna eta ez dakit bidaiatzeko modu hoi netzako berexia da. Xarma dut. Bai, ez dakit. Ez da munduko gauzik komodona, baina oso gertukoa da eta azkenen gertutasun horrek laguntze izu harreman berezik sortzen. Nik uste taldeen sartzeko giltza dela bidaia batea jutea. Jendeakin komioentzia eta azkenen horrek itegu harremanak gehi ostutzea. Eta, bueno, ba, sarraldik eta konpontzen, eta alderantziz, igual asko ez zautzetzen un bat aldamenen tokatzen zitzaizun guk ez genuen zozketa egiten, baina, bueno, aldatze ginen, sila joku egite genuen da, trak. Tokatzen zitzaizun askotan deskubritu itezen duen. Eskusa bikaina taldeko harremanak sendotzeko. Bai. Eta da on giroa, oza, giroi pare bat da. Haber nun aurkitzen, olako giroa, olako talde handi bat den, hainbeste jende diferentekin. Eta hor du asko pasatzen ginen alkarrekin? Alkarrekin, jo. Festetare batean jute ginen, festa guztita, ensaiota gehore, zeo zehartzeare batean ibiltze ginen horrek lotura ondilea itxezun. Lo maske importanta da, ez que... Haimeste hor du, erlazio gehi haukat nik udarreko jende askokin edo... Ba, igual kuadreako kematik baino, osea, konfiantza esan ez, kazke, hainbeste hor du, hainbeste autobusen kurru-kurru, uske, afarik. Eta nik ustez benetan taldekideek ezautu eta behai ingolako dian, eta harreman pertsonala, ja, hasten dala bileratan, hasten dala bidaiatan. Juergatan, afaritan, nik ustez benetako harremana hor sortzen dala ensaiotaz aparte. Dana laguna ginen hor, garai hartan dana grupoa ginen. Bai, hor argazkin ikusi dituzuen horiek, danak ezagunak eta danak areako bide hartzen gendu. Gero gurea zen, ensaio egin da gero potea. Torren jute ginen, ba, oita marlau, poteatzen. Zan, nahasketa dantzari taldea eta kuadrila, osea, dana... Diversion eta hobi, ez? Ez dakit, osea, familia hondi bada, netzako. Ni sartu nintzenen pentsatzen onaino iritsiko nintzara, baina azkenen giroa zitegu asko. Hainbeste urte udaberrin nahola, ba, laguna hundik ginditutelako hor. Hombre, noski dantza gustatzen zaitelako eta horrek azkenen hasi horregatik itezea. Baina nik uste
nik usteet lagun taldea dela azkenen horri dituzun lagunak eta hor sortzean giroa dela gero hainbeste urtetan, gero hainbeste urtetan jarraitzen laguntzizuna. Txikiak, handiak, arinak, egur sendoz eginak, mende zaharreko estetiken jarraitzaileak, hiru hankakoak edo laukoak, diseinua vanguardistena dutenak, edo bi estilo bateratzen dituztenak. Ia amaigabea da ulkimoten zerrenda, eta guztiek balio dute une jakin baterako. Momentua aukeratzea, sekretua. Nik uste momentu oso interesgarria dela. Gauza eta planteamendu asko daudelako. Eta bueno, ba, ni beti pentsatu dut, ba, bide guztiak landu egin behar direla. Ohiturak ere ezin direla beti halako kajoitz batean utzi, ez? Hori ere egokitzen joan behar dira, gizartea bera ere aldatzen dihoa eta neurri horretan ere, claro, garrantzizkoa da hori, tradizio guzti horiek ere eraberritzen jotea. Azkenen nik uste dut dela da pixkat ere folklorea esan izan duenen, esaten dela beti zerbait fosila balitz bezala, ez? Osea, hau hola zan eta hola segi behar da egiten, ez? Da nik uste dut azkenen evoluzionatu egiten duela. Personak evoluzionatzen duen bezala, gizarteak evoluzionatu egiten du, eta gaur, ondala 100 urte dantzan egiten zuten bezala, gaur egitea ez da posible. Nei ez ziren bate gustatzen, zero. Osea, hasieran nintzen, ni beti karratua izan naiz, eta hasieran zen, ez. Geo aukera izan nuen probatzeko, eta naiz da nerea ez izan, hau da, nintzen seko desastrea bai kontemporaneo, eta holako gozak zazatzen nintzen pato bat, osea, ez. Baina, kurioso zen, da, azkenen pixka taldatzea, gorputzak eskertzen zizun, eta politia. Nei gehiago gustatzen zait, momentu honetan udaberri egiten duna. Bariatuko nuke, igual pixkat inobatuko nuke, igual pixkat gehiago, ez dakit argiekin, espektakuloa, dantzak nahaztu, mutilak eta neskak nahaztu, baina mantenduko pixkat udaberrik beti induna, ez? Udaberrin idiosinkrasia eta identitatea dalako. Nire iruditzen zait, herri honetan mantentzen jundan ondare badala, eta, bueno, korronte berri izatea, berritzaileak, bai, bau, buelta eman diezaioke, baina nik uste ondare hori ez duela galdu behar, ez? Ezkenen, hortikan gatoz. Oinarri bat eduki bazu, zuk horrelako salto bat iteko iztegi bat eduki bazu, ez bali mokazu, ba, kutsa bat edo informazio guzti horrekin, gero zin dezu ez da ezerrela datu. Bai, oen gaur egun modan daude edo, Mateu, moderno bat bezala dela, innovatzea eta tapantza berrik eta asmatzea, baina jatorrizkoa denaren nik uste garrantzitsua lan mantentzea, azkenen hori delako oinarria, hori delako jatorria, eta hori babestea eta hori mantentzea nik uste oso importantea dela, oso garrantzitsua dela. Bai, eta nik uste gainea, ba, pixkat innovatzea norabide gabe de baita arriskutsua izan daitekela, hori gauzak garrantzitsua asko galtzeko aukera daolako. Musika oinpuntekin lurra kolpatuz egin litekeen bezala, dantza izan liteke marrazki paper bat zurian. Eta ederra da bien artean kulunkatzea, marrazkiak eginez edo kolpeka, aulki lerrokatuen arteko berotasuna azalean sentitzen denean. Ni ez, ni ez naiz musikaria, zu musikaria zea? Hamarik esatu segutatzaileak gara. Bai. Ni gogoratzen naiz hasi ginenean txistulari falta zitzaizkigun eta Inigokin batea txistulari bilate jokajun behartzan eta garai hartan Korreo kaleko musika, nik ez dakit nondik atera genuen, ba, klasek ematen zituzten txistua jotzen erakusten zuten. Eta gogoratzen naiz nola joan ginen, ba, ate joka area, eta handik anekarri ginen nazkoen ahiak. Ba, txistulari bandare zen, bizilbote, lau txistu, kriston tropa. Bueno, jamarik ez dezun. Musika asko, baina txistulari hemen bakarra da. Bera, tira.
Baina, bueno, gero lehenbiziko aktuazio importantea izan zen Elizondon, Baztandarren biltzarraren egunean, eta hor atera ginen txistulari, taldean, txistulari pila bat, gehienok berriak. Eta, bueno, kale jira bat jo behar zela, hasi ginen, eta Santa Cecilia. Hori, bakarri lehenbiziko hiru zatiak. Etengabe errepikatzen hiru horiek eta beste kale girarik ez genekin. Baina bueno, asmatu genuen que bueno, ya vamos a tocar la vieja, que hay gente nueva. Eta horrek kontsolatu ginen. Zenbat alditan, bolen zentzen duela konaikoan zaitzen baita ere musikoa, konfuntzio lai musikoa. Repetizio más alto edo beste eta puta. Hola, hola. Konpontzen gendu sobre la marcha. Erdik paraizatzen ginen hor da. Dantzari guztiko labi iratu eta... Dantzariak inaztu zizian, oire, gala da. Eta askotan, aldatu emorken dugu, koine, karo, baina amar laur musika aldatzea dantzariak omitu zelako horbitzak ina erdik porti ez dugu eta... Baina gure nazture, bai, gure... Beti bakarrik ateatze zela soinu zar bat itea, eta txistularia jotze izula, zu prestatuzuna ez. Ba, beste bat. Nahiko fama txarra genuen. Orduan zegoen musikari taldea eta dantza taldea. Kasi bi entitate ezberdin bezala, ensaiotarako eta batez ere emanaldietako bakarrik juntatzen ziena. Konkretuki gurea zen Lapurdiko inauterietarako sartu ginen bakarrik. Orduan, ensaio osotik zati txiki bat zen gurea. Orduan, derak elkartzea, ez zen erresa izaten, ja txarangila bat zen bat zen goien, 8-10 lagunola. Orduan, ez ginen hola oso zintzo galde hortatik, ensaio guztietara eta hola, nahiko flexible zen gurea ez. Eta Joan Mari zen gure jefea, beha, saiatzen zen pixa bat, guri paken uzten eta bakarrik behar beharrezkoetan elkartzen eta hola, baina... Gaur egun ikusten dut, agian talde bezala gehiago funtzionatzen dut. Horiak oso horrein dantza, akion batek gutxizun baina. Bat, dosabioa edo, aurrezkoa, beha, eta fandangota gainean. Lapurdiko dantzak. Txagi oso politia da, entzi gore bai, eta larrain dantza asko pute zaitzen. Fandangoataren jarina, du da digabe. Nik igual Gipuzkoako dantzak, esango nituen. Eta bardon dantza. Baina bereziki otxagiko dantzak. Nik uste, aste buru gehienetan dantzak egin duen, eta... Astean zer ensaiok bi iru batzutan. Kike aztuta, oh. Guk ensaiatzen ginen, astelena, asteazkena, ostiala eta lan batak. Gio, zenbat eta etortzen zen, beste kontu bat izango guan, noski. Aktuazio pila bat ere, bai. Nik uste kontabilizatuta daukadala, urtean, gara iaietan, ba igual irurogei aktuazio. Nik uste gure taldean gehienak atu ginela, behin oporretako harriak injun gabe edo danazarakoa, dantzatzen dutako. Gehienak, segun aske. Eta zuk batzenekin ostiralen ensaio bukatzen zen duen, urrengo goizian parrandotak jo traji hartu, eta ezkontza batean jumbertzen duen, bi edo iruite zen itun, atxalden ensaiatzen zen duen, eta gero udaran atxalden ensaioa berren igual aktuazioa zen. Eta iganden, berriz aktuazioa zen duen. Ba, bueno, hala zen. Materiala prestatu behar da, jantzi guztik, gero juun, autobusa kargatu iadenak, urduritasun horrekin jazten asistak ize ikusi nuni martzun dantza dena, ez? Eta izaera zaldatzea gara, biskate bai emanalditan. Osea, emanalditan gaude, olako gelatxo batean, dena kulerotan, kantzontziotan, arropak egan ez dakize, esan edo, inorrek ez dio bidatzen inorri, denak igualdu, eta gero igual jute bat piztina batea, eta ai, ez behidatu, guztueko raldatu ez dakizeko ementa. Esatzen zuzi, guain dela ordu erdi, kuleroa, osea, zure ipurdiatan eripurdia hola zuden, osea, eta guain derrementik portaigu. Baina gira, emanaldi momentu hortan, zaudela emanaldia, dantza alik eta ondo nahitea, eta beste guztia aztu ditazu. Guatzen naiz, bere momentu igual honena hola izan duzan Euskal Show intzanean. Oiartzungo Lartaun taldeakin, aika abestu iten zuen, eta guk dantza, eta hola ibili ginen urte pare bat hola. Nik guatzen naiz Euskal Show egiten genuen, karo, partidu pelota jolazten genuen Inazio Agirre eta bio. Zestokin, zestokin. Eta pelote gabe, karo. Jo, Inazio gainea, lurrea bota eta ateratzen zuen pelota joi. Ni pasaitzaetan hemen Masaskora lehaseko zen, bueno, galtza buskatu zezkian, gainean ezkan galtontio urdin elektriko batzu da, flash asko ikusti zian. Deskalifikoz por impresentables. Interreskolarretan parte hartze genduen eta bat erorintzan, beste ikerriko erbitzaion, beste ikaltza puskatu zitzaion, baina boruzin gaina puskatutan hona zeukan, makilak puskatu zian, bat kanpon gehatu zan, dena dantzan eta beste despistatuta bazter baten gehatu zan.
Eta ez guk ez duen akta irakurri, baina behintzat autobusen gero esan zigun aktan jarri zuela deskalifikados por impresentables. Hemen Euskal Herri plazan ite genuen San Juanetako hori, buf, hori izate zen, pasada bat. Oso ukigarria, opolita, o igual Tolosan zalako, eta jende pilo bat zeolako, eta super urduri jartze ginean denak hor. Politena edo ondina edo zeana xirulikan izan duzen. Bai. Tolosan izan duzalako... Xirulika zintzen, frontoia nintzana, gura izugarri polita izan duzan. Sarrera guztik sakudia eta beste inbeste saltzeko bai. Da, eta da hori hilara ja ez dakin hundi joan eta jendea ida etxo egiten da, gu barrun aldatzen da, ez dut, gu ikusteko? Bai, bai, bai. Gua izan duzan igual, ba, haundina. Naiz eta Hungria joan, Suiza joan, Irlanda, emanaldi berezia izan San Juan bezpera. Urteko emanaldia izan zen, naiz eta etxean izan, igual horregatik ganez. Hor lokal zaharren, bomberoeneko lokalan zehon argazki bat, San Juan bezpera batekoa, guztia handi amairu laun egitea, ez? Kuriosoa da, baina azkeneko urteko amairukoten zehakoatzen naiz. Mikel Agirre kapitan, eskuitan Vallejo, Txito, Tolosan bai ez dugu emanaldikiten, orduan San Juanetako da herrian aurren dantzaitezu, San Juan bezpera sua, esket dena da berezia. Jorge Baizion, Fernando Baita, Gasteiz hirugarren eta Andoni. Naiz eta uztaia hundikin beti arazok izan, berdinak, ez dira sartzen, ezin dira atera, puskatzeia, bat lurren bukatzeu. Ebi aiteu, irrisatu lurrea, eta bai, bai, bai. Baina berdina, zer bereziago ez. Eta beste entzeuden Koldo, bigarrena Juanjo, hirugarrena Julian, Kike, Olano eta azkena Igor Mendizar. Guk oso mitifikatu daukau eta kanpoko zako igual paregara eta gena izangoa, baina egunero ni plazakotik paratzen nahi zenen, o lanean ikua darako zenbite, beti goatzen ez plazakoan, baina gutxi falta San Juanetako. Eta plaza hori da, momentu hori, sua eta gero dantzaitea, oso jende gutxi dauka privilegio hori bizitzeko eta hori sekulakoa. Txikitatik amesten nun gauza bat. De hecho, ni txikitan bordonantzatagero eta berazteiko San Juan dantzatagero beti jazten nintzen etxen bordonantzariz eta etxen ibiltzen nintzen paseatzen bordonantzariz. Eta berazteiko festak eta gero jazten nintzen berazteiko kapitainez eta dantzan ibiltzen nintzen pasion nire ez egiten. Arduan txikitatik sartu teukieten hori eta gero azkenen nire ametsak hortxe betezian. Eta gero 2013 zen aurreneko aliz bordonantzan atera ginean eguna, hori ez da eman aldi manaldia, baina hori itzai guazko, inez. Egunero pasatzen dira trenak. Eta munduko tren guztien artean, bada tren bat mundutar bakoitzarentzat. Bagoia aukeratu behar ordea. Atea zabaldu, koska ego, eta bidaiariekin. Baina bagoiaren txikitasunean, senti zaitezke gela itxi eta huts batean oiuka bazeunde bezala. Denentzat oiuka, eta inorentzat ez aldi berean. Behar bada ez duzu zegokizun trena aukeratu, zegokizun bagoia, edo akaso gainerakoak dira okerreko bidaia egiten ari direnak, errealitateari entzungor. Eta orduan bai, orduan hasten da kemena kulunkan. Boza izugarri batekin izugarrizko aldaketa nabarmen dugu detelako. Gune eskabezela ez dien neukan inungo zer esanik San Juanetan ez afaltze guteko hortikan horre eta bere iedi pixka bat laguntzeko antolatzeko garaian edo eta bueno, alde hortatikan indezuen aldaketa, osea txapelak entzeko mugukoa gustoa, baino disfrutatzen gainea, neskak ikusten holtza gainean, bai bezperan eta zer esanik ez, bordondantzakin batea, ez? Beharrezkoa zan ere ustez. Eta ni posten ez, batzuk horregatik borrokatzen genuen urte askotan. Pues hori dezan terrenoa konkistar, orduan egin behar genuen. Bai. Egin behar genuen eta gustoa, oso gustoa. Nesken dantzak ez zeuden. Eta mutila betetzen zuten espektakuloa, eta neska ziren, pixkoa betetzeko, ez baiz zeuden nesken dantzak. Eta nahi mutilenak ziren. Eta orduan inobi, ez zitzaion okurritzen neskak, zera mutilen dantzak egitea. Normalen hasieran igual beroketa batzuk batea egite genitu,
Ta gero ia separatze ginen guk gure dantzakiteko eta bereek bere dantzakiteko. Ta izan banan premio bat bezala zen elkartze ginen. Zeaitea, listokitea. Gaur egun tendena bat egite dugu, ze gure belaunaldia bakarrik ibiltzen hasi zanen, oso dantzari gutxi denen orduan horrek behartu dutu, ba, neskak guztien dantzak ikastea eta guztiak neskan dantzak ikastea. Aberaztu dala pila bat hori, bai, aldatu dala oso ondo iruditzen zait. Oain aurrezko ikustetenean misto dala, ba, esatez jolin. Minuturo mozkortzen gara munduaren ankerraz. Baina bapatean, gela ilunean argi izpi bat nola, gauza zoragarriak gertatzen dira. Ez dute azalpenik, baina badute eskuz eskuko lana. Badute maitasuna eta epela. Badute zaintza, eta badituzte oroitzapen kaxa txikiak. Gerora kontakizun bilakatu, eta historia idazten jarraitzeko. Kanpotik pasatzen zuen izugarrizko inbidea. Faltan bota, ez dakite, saio horroik eta igual ez dituzu faltan botatzen baino. Baina bai emote izula inbidi puntu bat, ikustea oain zekiro daukazuen eta generazio berdintxuko jendek nola elkartu zeaten. Bueno, gustatzen zaitu horrendik. Eta esaten dizu, ba, ezingo nuke ba, daukazuen erritmoa jarritu horrein. Beste lehentasunak ere bauzkat, baina bai gustatzen zait, eta bueno, tarteka, ba, txistua jo kalean, dantza taldearekin, ba, bueno, ikusi ba, dantza taldean ondo funtzionatzen nahi dela. Naiz eta gero ez emanaldien fasea eta era aktiboan parte hartzea bukatu, ba, egin dian harreman hori korrelitzea ez. Nire edade ingurukokin aurremara eukitzen jarri gara, baina esertzen baina gaztegokin igual, ez? Osa, galdin gara, oztin gara. Bai. Baina, eske, normala da, bai. Eta bera egintzat ere errexago izan bazte, behaiek, nik ikustitut hor da duela adinak, ez? Tarteko, eta gure tarten eta gaztenan tarten daudenak, daude, gore usten, baina aldi beren bera usten bai, ez? Ba, gu jute ganen, bera eutxiko ja, eta taldein gube hobegoa behaiek, eta... Bai, bai. Ega ez, soa lagun asko inditu jautzin gobenak. Bai, eta bakigu harremanak aurrean jarraituko ula. Bai, baina ez da berdin izan. Eta gu pixka berein papera hartzen hasi beharko dugu, jardura gehiago, eta horrek pixka beti erreparea mateu guztekit. Nik uste pixkatu da errek jarraitu izan duela urte guzti hauetan buru horkeriz. Bi hiru, lau urte txar pasa ezko, berriz ere normalki bulta ematen da. Hor duna guantotin beharra. Epoka txarra gai etortzi genen, egon goia. Eta jakin hori mantentzen, bai pasatzen ez, horreztik zikliko buelta. Pentsatu guain dela 15 urte, ez nukela hain ziur esango nik iritsiko ginenik 60 urteta, eh? Pentsatu. Gu atera ginenen desde luego, eh? Gauza zeon oso larri. Nire ustez ez zuten gaur arte iraungo, ba, horrek sortzitu nahi eman sarek, afektibidade guztia, taldeko sensazioa, ez dakit. Magia hoi ez, talde baten ingurun da ona, familia txiki da bezala, eta nintzatu hoi dela dantza, transmisiokin batea, igual importantena afektibidade hoi. Begira, ni irakurtzen denan udaberri taldea, nire emozionatu egiten naiz. Ikustea hori jarraitu dula, niretako da satisfazio bat, nire emango zidan pena izugarria hori halako momentu batean mostea. Eh? Baina hori jarraitzen duela, eta izen berdinekin, eta bueno, gero ja ez dizut esaten, ze sentimentua gurekin kontatzea olakotan, guretako da emozionatu egiten naiz. Plazer bat entzutea eta plazer bat konturatzea jarraitzen duela. Eta ez duela eteten eta badagoela soka. Emozionatu egiten gerala zuek jarraitzen duzuelako eta eskertzen dizuegu, baina bihotz bihotzez. Egia da, ez dugu beste paturik, aulki arteko zirrikituetan ibiltzea baino. Horrela ikusten dira denbora eta mundua, eta gainerako aulki guztiak.
bizitza filosofia bat edo bizitza ulertzeko era bat ere bada. Zure bizitzan ordu batzuk, ordu asko bertan ematen dituzu, eta horrek ere zure izaera nolabait moldatzen du, ingurukoan ere bai, hori oso aberasgarria da dena. Eta horrek asko markatzen zaitu barruan zaudenean, eta kanpoko aire bai, ze kanpoko jendiai adierazten diezu, nolabait gustoko gauza bat egiteaz aparte, zure filosofia edo zure izaera ere garatzen ari zela. Nei azta zaizki gauza txarrak. Sarri txiki batzuk bai, momentu nagian, bueno, hor gelditzen diena, baina borakin kontuatzen zela ze txorak eringatik azarretzean azkotan, eta eukik genitu gure garaien, gure lagunon batzukin azarreketari, baina gaur egun parra egiten dugu elkarren arten historik ateatzen dianen, ba, parrakite ditu eta anekdota dira, ez? Gutzako, netzako da, oso rekuerdona. Baina bastante gehiago ba. Bai. Guretzat zene bat bezala, udaberria. Bai. Nik uste du udaberritik pasata gero zehose beti gehatze zaizula. Zehose berezia. Hainbeste urte pasata gero eta hainbeste buelta eman da gero eta askotan pentsatzet, askotan konstiente naiz, dantzatalde honetan pasanitun urtek asko kondizionatu dutela zein naizen gaur egun eta nolakoa naizen, asko kondizionatu dutela. Uztet oso privilegiatua izan gintzala, ba, azkenen isitxon bidezko kasualidade horren gatikan, ba, aukera izan nolako esperientzia hau bizitzeko. Ez banitza olako talde baten egongo, ba, igual ez dinak olako izango edo... Azkenen gu, familia bat geha, dantza eta kultura esker. Dantza eta kultura aurrai joazte, gu, familia bat gehan esker, ez? Gu oso talde elkartu bat gehan esker. Aukera bat izan da, erakutsi egun beste mundu bat. Niretzat udaberri izan da babesa, etxetik ateratzeko posibilitatea. Eman du kanpora ateratzeko posibilitatea. Eman ditu lagunak baino gehiago, ez? Maitasun puntuak eta momentu askok ere eman ditu. Ez da izan dantza taldea bakarrik. Izan da nire biziaren filosofi bat, orduan bizitzeko modu bat. Eta gainea irtenbide bat agertzeko barruan genuen sentimentu pilo bat, ez? Eta hori izan zen bide bat ateratzeko sentimentu horiek eta ikasteko eta bizitzeko. Udaberri beti izan da niretzat parte importante bat. Nire lana, nire bokazioa, nire dena. Berriro biziko nuke hori dena. Baina kendu gabe, esaten dizuet, ez da minutu bat, ez da minutu bat. Estimulo bada, bultzada bada, eta udaberrik nik uste horrein dikan ere elkartu egiten gaitu. Gu gehan guztia udaberri eman digu. Nire lagun batek esategun bezala, idazle baten esaldia da, ibilian gara. Azken finen, egunero ite deunak, egite gaitu gu, ez? Pertsona bezala. Eta ni ausartzen naiz esatea, nire uneko berezkoa eta etxeko edukazioz eta ikastolako edukazioz kanpo, ni naizen uneko 80 udaberrin gati naizela. Ne urte politiak izan ziren haiek. Ze politak. Berdin jaioko bainitz, berdin egingo nuke. Nei eman zian bere garaien, dena eman zian. Askotan ni pentsatuet, ez otenun gehiegi eman udaberrin, eta beste gauza batzuk, guain iteitun beste gauza batzuk ez nitu nien, ez? Eta batzutan igual pena hoi, igual gutxigo eman behar nion eta beste gauza batzukin, baina ezin dut da mutuz, azken finen ni naizena naiz udaberri gatik. Bide zuzenak hartzen ere horrela ikasten da, aulkien artean lerro zuzenak marraztuz. Eta bizitzaren bihurgune guztietan trebatzeko ere, joan gintezke eserleku, forma, garai, oial eta altuera bakoitzera egokitzen, urteen gainean kulunkatzen. Etenik ez duen kulunkada ordea urteena, joanekoa bezain etorrikoa, eta aspaldikoa bezain etorkizunekoa. Horrela urdintzen zaigu hilea, eta zimurtzen azala, bizipen eta oroitzapen pixuaz. Eta horrela uzkurtuko zaigu orain bihotza. Iragandako momentuen baimenarekin, etortzeko daudenei begira. Aulkien kulunkan.